Aste mamitsua izan dugu. Pasaiako sarraskiaren urteurrenarekin batera, Joseba Merinok identifikazio saio bat egin du. Beste alde batetik, ikasle abertzaleek dituta ikasle grebak egon dira Hego Euskal Herrian, eta gainera mobilizazioak izan dira, bai ostiral eta bai larun batean, Euskal Herriko hiriburu ezberdinetan NATOren eta gerraren aurka. Hau eta gehiago, gaur Urdulinesean. Gabon eta ongi etorri Burdinesiara. Gaur nirekin Jon Agirre, Peior Mazabal eta Dorreta Giriano. Gabon eta ongi etorri zuei ere. Gaurko lehendabiziko berria, 39 urte bete dira, Polizia Espainiarrak Komando Autonomo Antikapitalistetako 4 kide erail zituela Pasaian. Diktaduraren azken urteak eta trantsizioaren lehen urteak euforia iraultzaieko uneak izan ziren askorentzat. Langile mugimendua erasokor zegoen, bai lan esparruko borroketan, bai auzo mailakoetan, bai amnistiaren aldekoetan. 1977an koordinazio lan desberdinen ondorioz jaio zen Komando Autonomo Antikapitalistak. Urte batzuk geroago, ETAren eta estatuaren arteko konfrontazio armatuaren testuinguruan forma berriak hartu zituen errepresioak, Plan Zona Espezial Norte deiturikoarekin edo Galen sorrerarekin esaterako. Komando autonomoek jauzi kualitatibo bat emanda errepresioaren arduradun politikoak zuzenean kolpatzeko apustua egin zuten. 1984ko otsailean hauteskunden bezperan, Enrique Casas Gipuzkoako PSOEko antolakuntza idazkari eta EAEko segurtasun batzordeko kidea hil zuten. Etarengan jarri zen fokua, naiz eta, garai hartan, ez zien ordezkari politiko demokratikoei eraso egiten. Besteak beste, polizia infiltratua izatea leporatu zieten komando autonomoei enametik. Hilabete eskazera izan zen Pasaiako sarraskia. Komando Autonomo Antikapitalistetako 5 militante ziburutik atera ziren txalupa batean. Pasaia Doniganeko muga zeharkatu eta ustez Rosa Jimeno kidearekin elkartzeko. Etzekiten egun batzuk lehenago Rosa legez kanpo atxilotu eta torturatu zuela poliziak eta horren ostean behartu zutela bere kidei deitzera eta haiekin hitzordu faltsua jartzera. Komandoetako kideak adostutako tokira iritsi zirenean, haien kontra tiro egin zuen Espainiako poliziak. Jose Mari Izura eta Pedro Mari Isart ez ziren bizirik atera txalupatik, Joseba Merino bere kideengatik metro batzuetara banandu zuten. Casasen aurkako ekintza zela eta ari ziren bere bila. Jarraian, Dionisio Aizpuru eta Rafael Dallas hil zituzten, Rosa Jimeno eta Joseba Merino espetxeratu egin zituzten gero. Hilabete honetan izan da Pasaiako segadaren 39. urteurrena. Horrekin batera, Merino aste honetan izan du identifikazio saio bat Gipuzkoako epaitegietan sarraskian parte hartu zuten poliziak identifikatzen saiatzeko. Ikusiko zenuten hainbat ekimen egin dira gertakari hori oroitzeko eta horretaz gain identifikazio saio bat ere egin da. Zer deritzo zuen? Bai, bueno, nik identifikazioa da okionez, hile 40 urte berandu, epaile batei onartu izetie esango instrukzio berri hau, berri on bezala hartu alda, baina baita guztu txarreko broma bezala ere, ez? Esango dugu gain arte nestanin gai honekiko inolako errekonozimendu, inolako zeik egin, 40 urte berandu hau airatzie, ni galdoadetik esan guztiz normala eta zilegi irutzetela, bide judizial hontan eta errekonozimendu instituzional horren bila, familiek euki aldezaken behaien gertuko bezala, egileen bilakera konstante hortan ez, hori onartzetan bezala, irutza guri da okigunez gertaera horiei eduki politiko bat ematie eta bertatik irakazpena batatzi da okigula ez. Eta zentzu hortan, irutzat gure egin beharra dela langile mugimenduen, esango dugu, historio hori, gertakari horiek, memori kolektibo hortan elikau eta bar. Orduan, norre daukionez, kasue konkretuki, esan alda, esatean ez, behintzet bai izentzala, Enrique Casasen erailketien ondorioz
hartutako mendeku zuzen bat, ez? Egun da ez da gizien bat bala, bertatiken uretatik atea eta zaudenien, eskopeta rekortada batekin, etxetik ekarretako batek eta bar. Beraz, garbi da hona da, mendeku ze bat izentzala, baina testu inguruen koka behar da baita ere, ez? Esango du langile mugimenduen intentzia eta burruka irmo baten ondorioz, galak martxan zaudela, eta esango dugu testu inguru hortan nun judizialki bagarriken etzegon horri aurre egitei, behin da berriz hemen errepikatze duen bezala ez, estatu kapitalistik bere klase interesa defenditzeko, olako momentutan nola ateatzea dituen, dazken armaganak eta dazken baliabide guztiek, olako zarrazkile betetzea jo, ez? Bai, nik uste du gainera Pasaiako segadarena badela oso adibidegarri batez, ikusteko nola funtzionatzen duten estatuaren praktika errepresiboek edo indar errepresiboek. Esan nahi dut, askotan komentatu izan dugu programa honetan bertan, polizia indarren ambiguetate horren ideiarena, horrekin ikusten dena nola, momentu jakin batzuetan eta konfliktio egitaten maila jakin batzuetako uneetan, nola polizia indarrek eta indar errepresiboek kombinatzen dituzten praktika legalak, esango dugu nola gait, eta praktika ilegalak, ez? Bai legalizatuta eta formalizatuta duen indarren aldetik, eta bai ilegaltzat hartu diren taldeen sorrera desberdinetatik, ez? Eta nola halako uneetan eta beharren arabera, esan bezala, kombinatzen dituzten halako praktikak. Eta horregenik, justu kaso partikularra irutzatez, bai, komando autonomuek esango dugu historikoki, behaien existentzile mintzet, bai komando autonomu eta bai mugimendu autonomu beha despreziautako eragile bezala izendalako, behaien preso gestia onartu izen politiko bezala, kalietan egon ziren tentzio bai kalietan, bai hainbat espetxetan eta bar esanguratxo da. Eta gaur egun ailatzea ez, olako gertaerak, olako esango dugu rekonozimendu eta olako gertaerai ematez askon irakurketak, pixket jarri berko genituzkela baita ere, pixket zintzotasun maila baten koka berko genituzkela irutzat, ez? Adibide bezala hori dela bi urte uste ziela, hiru, nola kendu zioen mikrofonuen ekitaldi baten Pasaien bertan bizik geldiuzan zei bakarrai, komando autonomo antikapitalista eta kide bakarrai, nola kendu zioen mikrofonue, behaien guztoko hitze esatea etzigun, behaien guztoko zerbait esatea etzi guztela aurre ikusita, ez? Orduan, zintzotasun ariketa bat irutzat etika pixket eukiberko nukela olako zeatan, eta nik igual baita ere karriko nituzke, behaiak hitzek endu zioen horrek hemen esan zituen hitz batzuin bukau nahiko nuke, ze nahiko sintomatikoa dela ustez, gertauzan horren arira, zeatik endu zioen mikrofonue jakiteko, hemen txauenin, behaurek esan zuen, ez da hola jakiteik bertan hildako laukide horiek gaur egun nun egongo ziren, nola posizionako ziren, baina argi da hola behintzet, erail bat zituzten etzala izen, ez PSOEko alderdi, PSOE bezalako alderdi bat zuritu eta Guardia Zibilei soldati hilotzeko aurrekontun bitartez, ez? Da, behar nitzoi egintxe bukagoet, nire interbentzio. Bai, nik zentzu horretan apurat labur gehitzearen uste dut, Pasaiako sarraskia bera gertakari komplexua izan zela, gertatu zelako bai estatuarekin konfrontazio momentu oso gogor batean, baina baita ere komando autonomo antikapitalistak orduko herri batasuna eta militarraren entornoekin oso momentu tenso eta nola isolatu batean zeudenean, eta nola horrek ere gogortu zuen gertakari hau bera, eta nola behin gatazka politikoa amaituta, horrelako memoria antirrepresibo bateratu edo demokratiko bat nagusitu den, baina benetan euskal gatazkaren inguruan eta euskal inkluso borroka armatuaren inguruan, langile mugimenduan espresio ezberdinen inguruan emandako debate, tentsio eta gertakari guztiak modu kritikoan aztertzaren garrantzia aipatuko nuke, eta nolait memoria irautzailea ere prozesu horiekiko elkar loturan ere ikitzeko beharra, eta belaunaldi berriei ere gure historia hurbila modu kritikoan transmititzeko beharra azpimarratuko nuke, bestela badiruelako euskal gatazka bera eta hemen eman diren
faktoreak murrizten ditugula askotan, gaur egun ezker abertzaleak egiten duen relatora, eta uste dut hori ere komplejizatu behar dagoela, apurat zuk egin duzun bezala. Bale, hemen utziko dugu gai hau. Hitz beste eginez, mobilizazioak egon dira Iruñan, Baionan eta Gasteizen, NATOren aurka gerra eta basakeria kapitalista gelditu aldarripean. Euskal Herriko Kontseilu Sozialistek deituta asteburu honetan manifestazioak izan dira Baionan, Gasteizen eta Iruñean, NATOren gerraren eta basakeria kapitalistaren kontra. Kapitalisten gerra gaitzetsi dute mobilizazioetan, gerra honetan ere galtzaileak nazioarteko langile klasearen sektorerik xumeenak izango direla seinalatuta. Kontseilu Sozialistek diote mendebaldeko oligarkia bere aparatu politiko-militarra NATO berrarmatzen eta indartzen hasi dela, eta salatu dute tokian tokiko gobernuak aurrekontu militarrak igotzen ari direla. Europako gobernuek eta enpresari handiek gainera, gerraren kostu ekonomikoa langileriaren gain jartzeko politikak indartu dituztela uste dute kontseiluek. Zer azpimarratuko zenukete gai honi dagokionez? Nik uste alde batetik azpimarratu beharko litzatekeela gerra testuinguru betean eta gerra propagandak kopaturiko testuinguru batean jendeak kalera ateratzea zuzenean NATOren kontra. Eta uste dut azpimarratu behar dela NATOren aurka egitearen garrantzia nolabait alde batetik beste burdinesia batzuetan eta gedarrek atera dituen beste elkarrizketa batzuetan eta argi geratzen denez NATO delako egoera honen erantzule nagusia, nolabait harreman geopolitikoak tenkatu dituena Errusiarekin gatazka beliko hau bilatu arte, baina bestalde ere mugimendu iraultzaile orokin beharko lukeen bezala bere potentzia geopolitikoaren oinarriak minatzen joateko eta kontsentsu soziala apurtzen joateko. Eta zentzu horretan uste dut garrantzitsua dela esan bezala testuinguruetan aldarri zehatzekin, non hitz egiten ari den arma bialketaz, tentsio belikoen gorakadaz eta bar, modu argi batean NATOren aurkako mesua plazaratzea eta nolabait gerraren kontrako mesua, NATOren kontrako mesu batekin ere pixkanaka lotzen joatea. Bai, eta nik uste dut NATO bera eta NATOren eskutik etortzen ari diren neurri eta mugimendu ezberdinak seinalatzearekin batera, baita ere funtsezkoa dela seinalatzea gobernu ezberdinak ere horren barruan hartzen ari diren neurriak, ez? Askotan hitz egin dugu hemen gobernu ezberdinen partetik etortzen ari diren aurrekontu militarren areagotzeak, eta gobernu horiek alderdi politiko ezberdinek osatzen dituzte eta horren atzean izen-abizenak daude, ez? Zentzu horretan ikuste dut garrantzitsuak izan zirela pasaden astean Euskal Herriko hiriburuetan egin ziren kontzentra desberdinak, ez? Kontseilu Sozialistek antolatuta, modu horretan seinalatu nahi izan zen erantzukizun hori guztia, ez? Bai, kasu honetan Espainiako gobernua osatzen duten alderdi politikoak, bai gobernu hori sustengatzen edo babesten duten alderdi politiko horiek guztiek badutela erantzukizun bat eskalada beliko horretan eta neurri zehatzak ari direla ekartzen tentsio igoera hori eta gatazka militarraren beraren areagotze hori, ez? Bai aurrekontu militarrak beraiek babestuta, bai halako neurri desberdinak inposatzen eta hartzen ari diren gobernu desberdinak babestuta. Bai, zentzu horretan nik uste dut ondo diozun bezala, NATO salatzarekin batera, askotan Europan NATOren punta de lanza edo NATO legitimatzeko palanka ezinbesteko izan diren alderdiak ere seinalatu behar direla, ez dezagun ahaztu PSOEk nola sartu zuen de entrada no horrekin Espainiar estatua bera NATOn, edo nola gaur egun Bildu edo Podemos bezalako alderdiek jokatzen duten horrelako doble paper bat, alde batetik aurrekontuak onartuz, tankeak bialtzeko aurrekontuak onartuz eta tankeak ordainduz, eta behin tankeak bialtzen dituztenean, eskandalua montatuz, eta nolabait gizartean on daiteken horrelako sentsibilitate pazifista bati edo bakezaleago bati, oniritzia emanez edo behintzat konsensual mantenduz sektoreiek ere horretik alderdien egoitzen aurrean kontzentrazioak egitaren garrantzian irustez ere bai, eta ikus dezaten behintzat guk argi dugula beraiek direla NATO hemen legitimatzeko duen tresnetako bat behintzat. Behin hori izan da uste dut garrantzitsua dela ere pixkat Ukrainara begira jartzea, jarraitzen dutelako frontearen bi aldeetan proletarioak hiltzen, gorpuak pilatzen, eta beste aldean, ikusten ditu alde baten zein bestean, estratega militar eta politikoak kalkuluak eginez,
gerra den joku makabro honetan, eta badirudi kontrolatu egon daitekela, baina batek daki nola bukatu daiteken hau, eta ikusi besterik ez dago, aste honetan egon diren berri ezberdinak, alde batetik ikusi dugu nola Bielorrusian desplegatu dituen Errusiak arma nuklear taktikoak edo, bide batez esan behar dago, estatu batuek ere urteak daramatzatela, hamarkadak daramatzatela politika berdina jarraituz Europan, hau da Errusiak egin duena eta estatu batuek egin ez duen ezer. Beste alde batetik Erresuma Batuko gobernuak ere uranio enpobreciozko munizioak bialduko ditu bertako tankekin batera, agian honek eragin ahal izan du Errusiaren lehen urratsa hau, eta ikusten dugu nola gerra pixkanaka gorantz doan, tentsioa igotzen ari den, ustez kontrolatua dagoen joko batean, edo esan dezagun momentuz kontrolatua dagoen joko batean, baina ez dezagun ahaztu arma nuklearrak dauzkaten bi potentzia daudela aurrez aurre, eta kalkulu akats batek ondorio larriak izan ditzakela, batez ere, beste behin, munduko langileria osoarentzat. Bai, eta hor sartzea baita ere, oen Xi Jinping pixket jokuen, ez? Nola Txina pixkete ondan hor olako posizionamendu argi bat jarri gabe, baina, oin emateunez ja bere politika estero hori aktibatzen hasi da, eta, bai Rusilekin ditu olako akordio batzuk, eta baita ere olako pake proposamen bat, ez? Esan beharra dago, Txinai ez diola, ez Europak eta ez estatu batuek aitortza hori emango, non beha jarrikoan protagonista olako pake prozesu baten, baina, bai badala momentu bat einaldana olako balantze bat, ez? Nun, nire ustez argi eta garbi, estatu batuetako despatxotan diseinautako gerra honek, baina bere ondorio batzuk ekarri ditun, eta, ja, bai daola, esango dugu, Europa eta Asian arteko egon altzien dependentzia energetiko biderau diela estatu batu, eta nola Asian egon altzien aliagoiek, bai, Japon, Ego Korea eta esan aldienak, nola duen preparatzen ja, eta holako akordio forma batzuk hartzen, ez? Asiako kontentzio hori eman ahal izeteko, eta, bestetik, lehen aipa zuen bezala, ez? Nola krisi testu inguru eta, Europa hunditzen ari dela ematen momentu batin, nola lortu den alderdi danak ados jartzie, behaien defentsa eta logistika belikoietan aurrekontuek hilotzeko, ez? Orduan, ja, esango dugu, diseinautako hori dana, inok ezin dugu jakin nola evoluzionako gaur egon, baina, hori dana ja pasatzen nahi da, eta importantina, esan duguna, ez? Eskala belikoe, bai, estatu batuek urtiek hamarka daramatzaten egiten, noin Rusileke bai, eta nik hemen azpimarra nahiko nuke, eskala beliko honek zerbaitetan eragin baldin bau badala, egunen baten, gaur egun bi potentzi, esango mundial, elkarren kontrako mehatxu horri aurre egiteko erabiltzienak, guk esperantziak egun proletal guen altxamentu bat egote baldin bare, gure kontra etorri aldan zerbait badala, bi aldetatik eskala dago ematia, ez? Inork ez dauka beste zer aipatzeko, saio bukatutzat emango dugu, baina ez genuke aipatu gabe utzi nahiko, ostegun honetan izan den ikasle greba, Hego Euskal Herrian, iak deitutakoa, eta irudi batzuekin utziko zaituztegu. Besterik gabe, eskerrik asko zuei eta eskerrik asko ikuslei ere. Joan zen ostegunea martxoaren 30 greba eguna izan zen Hego Euskal Herriko hezkuntzan, ikasle abertzaleak antolakundearen mobilizazio deialdiarekin bat egin eta grebara jo zuten bigarren hezkuntzako lanbide heziketako naiz unibertsitateko milaka ikasleek. Eguerdian elkartu ziren Gasteizen, Bilbon, Donostian naiz Iruñan eta manifestazioak egin zituzten. Enpresari handien menpeko hezkuntza salatu zuten ikasleek eta mobilizatu eta antolatu ezean, hezkuntzan ere burgesiak nahieran jokatuko duela azpimarratu zuten. Gaur egungo hezkuntza eredu ordea, enpresariek zuzenean nahiz zeharka kontrolatzen dutela azaldu zuten. Hezkuntza sistemak langile klasearen eta ikasle langileen interesera dagoen tresna izatetik urrun, zuzenean kolpatzen dituela salatu zuten ikasleek. Horren aurrean, ozen aldarrikatu zuten hezkuntza eredu sozialista guztion ongizatea gutxi batzuen interes ekonomikoei kanjarriko dena. Beste behin ere, grebara begira lan politikoa egiten aritu diren ikasleen kontrako jazarpena eta represioa salatu ditu iak, baita 11 ikastetxetan greba egiteko jasandako trabak ere.